Y epalagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera ongetorri zuzeneko honetara, eta bueno, ongetorri horriz ere Total War Warhammer irura beste zuzeneko han edo mini zuzenekoa zehatzago izateko Borisen kanpaina joan zitzaigun pikutera, eta kasu honetan hartza honen kanpaina frogatzera gatoz, bere ere hasten delako zonalde gogor batean eta horrela beste fakzio batzuei ere aukera ematen diegu. Badaude zenbait fakzio barruan dauden subfakzio batzu, esaterako Volmark, Manfred, Katarin eta beste batzuk egin dutela lasterketa bat helburu batzuk lortzeko eta abar, horiek agian ez ditugu jogatuko, nire jogatzeko estiloan ez delako frogatzen eta abar, eta hartzaunekin joan bar gara fakzioak zuntzitzen, eta fakzio etxai baten nagusia hiltzen akatzen badugu, fakzioa bihartuko litzateke gure morroiak, eta batzutan euren armadak eskatu aldizkiegu gure kanpainan lagundu izateko, eta beraz kanpaina berria, Imperio Sigma's will. Kaos Atlaria Artzaon. Hasieran ditugu armada barbaroak, fentzen kaosaren saldunak, korneko gerlariak alabardekin, kaosaren gerlariak kaos osoaren markarekin, eslanesen salditerea harina oberena, eta Nurglen engendrua. Horretaz abarte, fakzioaren efektuak. Bat gehiago kaos osoaren marka dutenentzat, investigazio uneko 10 gehiago morroi bilakatzen dugun fakzio entzat, diplomazia gehiago kaosaren deabruentzat, kaosaren gerlarientzat, gizak animalientzat eta noskarentzat dauzkagu morroien arabera, eta 25 harima fakzio bat morroia bada, 25 bizango dituzke, 50 txanda bakoitzeko. Hartza honen efektuak, unitateak lortzen dute uneko 3 indar gehiago armetan eta proiektilean hartzan dagoen zonaldean, bakarrik bere armadan ere autoritatea gehi bat eta salvazio berezia gehi bat. Eta hau da gure mapa. Hasiko gara mapa horretan, hemen daude orkoak, hemendik Boris Ursun eta bar, eta zer moduz moldatzen gara, beraz, aurrera goaz. It is time! We march south!
Let the quivering fools know we come to tear down their nation, slay their kings, and ravage their mortal remains! Da. Vale, orduan gure lehendabiziko etxaia Slanes. Ongi deritzat izatez Slanes ez dudalako bat ere. Gogok. This is not for you. Príncipe Orgrak. Choose me, master. Barrura. Very well. Eta orduan, dugun esango da, lehendabiziko bat tai horretara joan. Kill them! A ver... Zer dauzkat... Rasgatimon, jo, izenak ez du bat ere laguntzen. Vale, hau ematen dio indar gehiago, segundura omen gehiago egiteko, bentura sortzen du. Bueno, arriskutsua da, gero dautagu Slanesen deabroak. Gogorrak direla eta gizakiak. Vale, guazen jokatzen. Magia duten ezingo dugu lerroak apur bat sakabanatuagoak. Bueno, eta gauzaren barbaroak mina jasaten badut ere askorik ere zaigu. Azola esaten den moduan kainoiaren aragia delako. Magia jarriko dugu. Vale. My God's call! Barbaro. Chaos Marauders! Engendroak utziko ditugu hor. Min asko sufritzen dutelako. Name your demand! Zaren erlariak apur bat sakabanatuagoak eta korneri izkin batean. Men of the North! Zalditeri harina horrena flanko batean. Eta besteak ere beste flankoan. Batez ere lantzen gatik eta bar. I am exalted! Ogras printzipea izango litzatekeela majarrezako bapia. Aurrean eta bar. Txillarrezu eskutua duelako eta orduan. Bueno, Slanesen kontra izatez ere berdin zaigu. Eta hartza hon jauna jarriko dugu. Hemen eta hemen dauka. Vale. Hemendik armada txikia da, baina gauza beti arriskutu izan daiteke. Atzera mugitzen dira, bale. Joango gara ere. Arantza baina patxadaz. Slanesen tropak oso azkarrak dira. Nurglenak oso asko eutzen dute borrokan. Kornerenak eskuz esku txikitzen zaituzte eta fentz, beno. Proiektil ugari. Zer raio da, hau? Gaskutze bat.
Buenas. Elías Edgardo. Salite de Ariña, ahora no. We go in fury. Basque. Archeon! Nargos pestilent glory! Reap their souls! Blood for all! Followers of chaos! And what's the matter with that? What? Eat your souls! Kill us on the earth! Fear me, mortals! Sube corra. Chaos warriors! For the chaos god! Corra. Every soul! Hell scourges! Sube. Unleash the torment! Sube corrante. To A the ver. next victory! Driven by pain! Warriors of Korn! Sube corra. Exalted hero! Sube bizitza gehiago. The eternal Sube, hunter! eso tú. Tira atzetik. Exalted hero! No, de esa que buena. Archeon! Down on Ram. Army of the dark gods! All Corre, will que be sube la 1-2. despoiled! On cause! Chaos warriors of Korn! Archeon! Agora. My God's call! Ravage them! They die! Kill! Kill! Sube corra. Sube. Muy lanza. My God's call! Sinch's many glories! Very well! Slanesh's perverse glory!
Ea zenbat akatzen ditugun. Vale, hemengo badago eginda eta hemen... ez gara heltzen. Vale, ez gara helduko. Vale. Bueno, hartzean hau bizitzak entzen, bere lana primeran egin du eta horretaz aparte 30 akatu ditu eta bar. Zorengo zau guztiak barritu. Vale. Spirit of Morka. Vale, hemen. Ah, vale, hemen. A storm of chaos gathers. Zoom. For chaos! Oraingoz hemen, eta zure... For chaos! Sirion's eye guides me. Ba, horra joan beharko gara. Destroy! Venga, ya. Unleash chaos! Setiatuko dugu. Eta orain txanda pasa. Arazorik gabe gainera. Ah, vale. Jarraitu dugu. Edo erasora zatozte, edo guezara joango. Beste fasio batzu dagoeneko desagertzen ari dira. Vale. Ez dauzkagu...
Vale, hemen. Excellent. Presarik gabe jogatu dugu. True. I find your motives unclear. Which master do you serve? Father's here. You want me? I know all your secrets. Ez. Ez da pentsatu ere. My prayers are answered. Ez zuen nahi. Kill them all. Tanke bat bilakatuko zaitugu. Ez duzue nahi. Vale. Hori gero agian horraldera, ikusi. Now the end times come. Taram. Vale, va. Baina ez dugu merezi. Vale. Ner diplomacia. Dominate. Enter then. Are you after a drink? A fist fight? Accepted. Do not like talking. Done. Ringos. How why? While others fall, you shall be elevated. But if you Nasusere Disney duzu. Nekin egon, a ver. there'll be a reckoning.
Claro. What? No. A storm of chaos gathers. I'll have this world. Orduan orain nora joango gara. Honantza. Never stop. Zer da? Oraingo hori berdin zaigu. Zuek ezin duzue, zuek ere ez. Ez ezin dugu. Northmen come. Cool. Egian gehiago komeni zaiguna joatea. Northmen come. Slaughter the sheep. Bueno, egia esan da ez. Excellent. You dare? My destiny lies this way. This is not for you. Ragastimon. I am the chosen of the gods. Vale. Txanda pas. Speak through your meek mouth. Vamos ondo horiz. Hor eskabenak daude. Speak. No! You cannot play with me. Tanketa izango zara. Dominance! Honorra. Forward unto slaughter!
mugitzen bada ongi. Bestela ongi ere ez da izango. Baina, hemen gelditzen bagara. Eta, egiten badugu hau. Dirua lortzen dugu. Korneo mesedez duzu esan gurekin. Hala. Tentatuko dugu You'll incur my bera guri erasotzera. displeasure. Vale. This is not for you. No, you cannot play nabagoaz. with me. Jokatuko dugu. Ez dakit ondo aterako den nola ez. Baina a ber, deabru pilo bat dauzkate. Eurek magia ere badaukate. Baina ez da ere ez. Hora da. Ez lan esen jauntxo hori. My master's call. Chaos Marauders! Yes! Chaos Marauders! Now is our time! Slanesh's perverse glory. Zariak. Since's many glories. Soul Riders! Zaldideria harina berena. Korneko jarditzak hor. Do not meddle in my destiny. Hartza honor. Exalted hero. Hori hor. Ah, noski. Hauek atzea. Agreed. Ni veías a toste. Zakegu apur bat aurrerago mugitu.
ibiltzen da. Horra! The Dark Gods command me! Master! What do you bid? Charge them! Yes! Now! Followers of chaos. Name your demand. All scoured! Driven by pain! Asmatzen duzuen bengoagatik. Vale. Transgression and submission! A ver. Interesarik ez daukagu. Txiu. A ver. Helburua lortu dugu. All is chaos! Yes! Eye of the gods! Archeon! Chaos Marauders! In Ruination's name. So be it! My blade hungers! Exalted hero! What do the gods desire? Man it all! Marauders of Slaanesh! Nurgle's pestilent glory! Chaos Knights! Running! Horra. Go! Zuek sartu. Retreat! Joango gaur bizitza kentzen. Zuek orain egin dezakizuen mapa sartu. Zuek Chaos Knights! Kill them all! Chaos Warriors! Northmen, retreat! horreta zuek. Archeon! Chaos Marauders! Now is our time! Gather, Southerners! Zuek hor.
back. Corruption! Liderra jauzi da. Honek ya saldia baseuka. Vale. Eta hasi dugu asko sufrituta bai. Portatu dira, 180, 83. Bueno, hartza honekin honi bizitza kentzen joatea eta horrokan ustea garrantzitsua izan da. Hau. Suffering makes us stronger. Hori da. Estando aumentando un ratito ahora. You dare! Spirits of Izango zara megatanke bat. for chaos! Tendrils of chaos in you! Bai. Speak, my fellow warlords converge. Agia da, gure basaioa de... Karo. Honen morroia zelako eta gu irazi diogunez. Gure... How your sins are might! Sentitzen dut, baina ez. Jarraituko dugu orantza, a ver. Hori zurtzun hor dago. Vale, egin dugu pintza mugimendu bat. Only Ursul commands me. There'll be a reckoning! The storm of chaos gathers!
Valkyries. Sentitzen dut Valkyries, baina uste dut defentsak ez duela esoterako balioa. For chaos! Kill them all! Jogatu dugu. Zergaitik ez. Archeon! Chaos Marauders! The Dark Gods command me! What do you bid? Yes! Igor. Hauek hemen kainoia Dark babesteko. Prince's Marauders! Pain and despair! Ez lan desapurtu. Slaves to darkness! Atzea. A ver. Undivided! Blood for all! Dark Princess Marauders! Hell Scourges! All is chaos! Hartzan bete aurrean. What a fool! Hau jarro ditugu. Name your demand! Lashed for slaughter! Nurgle's pestilent glory! Slay every mortal! Thorn's bloody glory! Vale, hemen hartzan. Bera, garbi. Berdin da. Ez diturak botatzen. The gods agree! Chaos Marauders! Now is our time! The gods ask! Charge them! Hero of Chaos! All will burn! Transgression and submission! Archeon! Warriors of Thor! Zuek gorra. March and scourge! Fight! Archeon! Death! Brutal sensation! Hemen zuek geldi. The horde surges! Chaos Marauders! We want their eyes!
siege. Kill the Southerners! The Riders of Slaanesh and Ruin's command! Syrians I will see. Deliver slaughter! Yo me voy a su plaza y... Exalted hero! My master's call! What? Kill the Southerners! Hortik hartza. Nintzen ditu hortik. Warriors of Kor! Hartzan joateko bere bila. Do not meddle in my destiny! Listo. Bueno, Slaanesh pikutara. Gure helburua Boris. Spirit of Morka. For chaos! Ha! The slaughter begins. Vale, orduan. Delectable. Orrantza, pintza mugimendua. I am the chosen of the gods. Oen apur bat sendatzeko. Antikora. Royals bow to no one. Vale, Boris hor dago. Acceptable. Zuek ez dakitzen ingo duzuen. Are you a god? Txanda pasa. Artzanek behar du zaldia. Ha surgido una aventura, poderoso señor. Una gran hazaña se abre ante ti. Pero ten cuidado. Las potenciales recompensas son tan grandes como los peligros. You dare? It is
foul move. Slaughter the sheep. Vale, diplomazia. Vale, eta gu hemen You dare! We shall weave the fates. Now they will search for power. la espada. Dominance. Ez. Kaos orokorra hobeto. Hortzenen moduan, horrela ez garazte nivela galtzen eta bar, beste fakzioekin egingo genuke moduan, esadako Valkiarekin. Hauza da, Valkiaren armada egiten baditu, zein ditzakezu denak magia gabe, Korneren mandatua jarraituz eta bar, baina morroiak eraltzen duzen armadak izatea. Dugu ez da horrokatuko. This warriors come. Vale, defentsa. Orduan... How divine! Zer gertatu da Borisekin? Fool! Vale, There'll hartza... be a reckoning. A storm of chaos gathers. It is treason to command me. Sí, hemen. Dominance. Hostia, berdazu... Moving now. Ez? Northmen come. By the eldritch I see. Cease! Tribesmen gather. I'll have this world. Only Ursul commands me. Vale... The Eye of Sirion is all.
Yes. Spirit of Morka. Never stop! For chaos, I foresee destruction. A ver, dirua galtzen ari gara, ja, no. Yes. Well, Bai. Martxan baino lehenagotan helduko gara, ezta? Vale. Ni hori orain zertan berdin zait. Nisipeograx. my prayers are answered. I concur. I am the chosen of the gods. Ez. Txanda pasa. Borisen armada suntzitzen badugu, Boris suntzitzeko aukerak handiagoak izango dira. There'll be a reckoning. Move. I bow only to the bear. Yes. No. Ez dudala aldatuko. Halere, jokatuko dugu ia Boris harrapatzeko gai garen. Edo alik eta min gehiago egiteko Borisen armadari. Itxaron. Defentsak dauzkagu. Ez dut itxaron gubeltzea, Santarra. Vale. Hemen zer daude. Salditeria. Eta kosarrak, orduan. Chaos Warriors. Jarri ditzakegu hemen. What a fool. Chaos Marauders. Dezakegu hemen. Sorcerer Lord. Vale, hemendik ezin diretorri. Jarri dezakudu horregat. Bigarren nivela duena, hemen kosarra. Chaos Marauders.
Mortal fool! Har! Hauek hemen. Yes! Command us! What? Hemen Chaos hauek. Marauders! Horra eta zuek. Hartzei. Zuek horra. Eta beste alde honetatik. I will see to it. Bone of Zinch. Ah, vale, hor daude bi heroiak. Haupa. Marauder horsemen! That's what the Masters bid! Glorious battle! All will be despoiled! Chaos Marauders! Give us ruin! Hor dorrak laguntzen diogu. Hauek agian ona. Pestilent glory. True power. The Dark Gods command me! Marauder horsemen! The Dark Gods command me! Slaughter all of them! We serve the gods! Chaos comes. Feed your souls!
Sorcerer Lord! Bring their heads! Fight! Sieg's many glories! Bolt of change! I control chaos! Marauder horsemen! Chaos comes! Eye of the gods! Very well! Zenbat eta gehiago egin. I have mastery! Just feebleness! Marauder horsemen! My mastery absolute! Your will! Kill them! Ultimate sorcery! Gosaria zenbat min sartzen diogun eurei. Yes, Lord! Now is our time! Boris madarikatua. Zenbat dute. Bueno. Okerrago izan zitek, nahiko min egin diogu ere, Orain joan, karo, ez duzuen nahi itxaron hartzan heltzea laguntzera. Joan zaitezte pikutera. Alere nahikotxe sufritu dut, Ia armada erdia, baina gehiago entzatakatu dugu.
Shurian's eye guides me. Ez egin orain. A ver, no la derrota. Jogatu beharko dugu. Ez dut ulertzen. Ez digula... Archeon! Your will! That's what the Masters bid! Chaos Marauders! Glorious torment! Endless craving! All will be despoiled! Northern barbarians! Chaos, the only master! For the Chaos Gods! Seal to our steeds! The gods agree! Hasi tiroak botatzen eta eskale egiten. Chaos Knights! The world will burn! Nurgle's glory! The Eternal Hunters! Give us carnage! Yes! Give us carnage! Transgression and submission! Do not meddle in my destiny! Ez da gauzarik ondo izango dira. No! Yes! Wipe them out! Undivided! Chaos Marauders! Pain and despair! Pull back! Blood for the Blood God! Kill them all! Move fast! Kill! Maim! Burn! Exalted hero! Time goes short! Khorne's bloody glory! Obliterate them! Zorra, eta zuen zontatu hor. Rage and fury! My master's call! Chaos warriors of Khorne! Nurgle's pestilent glory! Pull back!
All will burn. Archaon! Deliver slaughter! Now is our time! Fight! Make Kai! Obliterate them! Esse e assim. Ravage them! Lead me to mortals! Chaos Marauders! Seguin. Now! This is our time! I lust in the Dark Prince's name! Chaos! Seek it! Drinking pool! Gara unitatea jaisten. Bring us souls! For the Chaos Gods! Very well! Whips! Zenbat eta gehiago zentzitozko zeruet. Versus Boris. Bueno, txartu egon. Egia da asko sufritu dugula, egia da. I'll have this world! Excellent! Go now! You want me? Vale. Txanda pasa. Hori beharko dugu. Bueno, lehen da izela dugu hauek gizaki animaliak zuntzitzeko. For chaos! Vale. The slaughter begins! Es un poquito más es que... Vale, a ver.
Vale, hori pizkanaka egiten joan beharko gara. Bigarren nivelera. What? Marauders all. My destiny lies this way. Arantza joan behar gara Boris untzitzeralik eta lasterren gainera. Vale, Ciudadela bien. Teori berdin zaigu. Vale. Beste aukerarik ez daukagu. Eskerrak hartza honekin Borisen aurka jogota aurretik, jogatu dugun beste bataia Borisin minaikotxo egin alizateko eta bar. Syrians are gods. Hemen ez daukagu ezer. Dare! Move in! A ver. Embrace. Trust in me, and I. Bai. Delectable. A wonder. A good day. Chosen of the gods. Kill them all! A ver. Joder, ez dugu ez da jokatuko. Guretzat. Spirit of Morka. Badauka salditza. Tanke gehiago. A storm of chaos gathers. Throne of chaos. Tongue. What? To be honest, I'd rather be raiding, but you have my time.
Joan beharko gara. Kislev bidera. There'll be a reckoning. Txanda pasa. Despoilers, come. Torre largara onantza. Baina dirua behar dugu. Excellent. Sei txanda. Ez dirua falta zaigu. Fool! It is decreed by me. Joango gara suntitzera lehenengo, I bow only to the bear. Ez hartatzen den hemen. Oso eskari itzuli da. The Eye of Syrian is already. Bai, beti. Syrian's eye guides me. Yes, bring corruption. The storm of chaos gathers. Tribesmen, gather. Txanda pasa berriro. Greetings. Zen, Your abasement. vale. Ready. The gods agree. My prayers are answered. I serve only the Ice Court. Only Ursun commands me. No goaz. Dugu nintzaletik,
galtzen. Dominance! For chaos! Bizitza gehiago. For chaos! Hail the slaughterer! Boris Orsos! A noble call. Never stop! Honantz izan beharko da. I return. Father Urson wants an example. Despoil and ravage. I must. It will be a pleasure. Bloodthirsty. Enter then. Are you after a drink? Will of the Blizzard. Destroyers, come! For the Ice Court. For the Ice Court. Horren dizut goratzen horretan den gauza hori. If the Frost asks. It is my duty. It is my duty. No, Gracie, never wrong! A noble calling. Hear me roar! Vale, horrela. Orduan hona bagoaz. An irresistible sensation. Endakarak drum. Demon Slayer! Supreme, you may aid me in the... Luibak Supu! Kislev. You threaten Kislev.
How divine. Ah, vale. Ba, beno lagunok, hau hemen utziko dugu. Zein dira helburua kanpaina? Vale, ba, beno lagunok, hau hemen utziko dugu. Espero dut gustoko zen zaizuela. Eta hurrengoan gehiago. Agur.